Bueno, ekuazio honetan agertzen dira satikiak. Gogoratzen baduzue, satikiak agertzen direnean egingo izango da izendatzailea desagertarazteko ekuazioaren atal biak bider agertzen diren izendatzaileen MKT-az. Horretarako MKT kalkulatu behar dugu. Kasu honetan nahiko simple da. Zeago da 6. Beraz, bider 6 egingo dugu. Batzuk hasiko zaila galdetzen, ea orain egingo dutena, ea zuzenan aldote pinia emaitza eta bai, konfunditzen ez pasarie, bai. Denaen, hasieran pizka trukillo hartu arte, ni uste komenigarria dela jutea idazten dana bida modua, bale? Bider 6 bidertzen badugu dana, orduan 6 bider goiko guztizaz parentesia ipini behar da, gehi 6 bider bi berdin 6 bider x gehi amabi zati 6. Elburua da zatiketa hauek egin lehen bidertu aurretik oran simplifikatu itxan dira, bale? Orduan 6 zati bi 3 eta geratuko da 3 bider x kuadro ken 3x. Gehi, amabi, berdin, ba, 6 ere zerretzen da, x gehi amabi. Bale? Bidertzen dugu. 3x kuadro, ken 9x, gehi amabi, eta bestatalean dagoena, ba, desagertarazten dugu hortik, eta agertzen da ikur kontrakoaz bestaldian. Bale? Orain, batuketak egin, 3x kuadro, x-ak minus bedatziken x minus amar x, eta amabiken amabi desagertzen da. Berdin zero. Geratuen ekuazioa ez dago osatuta, orduan, kasunetan, atar aldugu biderkai komuna x. Orduan daukagu, x bider 3x ken amar, berdin 0. Eta ditugu, soluzioak, 3x ken amar, berdin 0, hau da, 3x berdin amar, hau da, x berdin amarreren, eta bestea, x berdin 0 zuzenean. Beraz, bi soluzio ditugu ekuazio honek. Zeren kasuan, berri daukagu zatiketekin, bueno, izendatzaileak dituzten gaiak agertzen dira hemen, orduan, MKT erabiliko dugu ekuazio osoa bidertzeko. Kasuetan MKT argi dago lau da. Ekuazio osoa bidertuko dugu bider lau. Ojo gara ipintzen, ken lau bider ekizken bat, zati lau, gehi lau bider ekiz gehi bat, zati bi, berdin lau bider, horro simplea da, egin beharrean ja zuzenean ekuazio eragetak egin eta fun simplifika da, genengo ipintzen duzu oranik, eta ontsi, azten gara preokupatzen, zatiki bakoetzean simplifikatzen izendatzaileak. Lau zati bi, bidenez, ba bi bider ekiz gehi bat, berbi. Lau laua simplifikatzen dugu, beraz, ken, iru bider, ekizken bat. Lau zati bi, grazen da bi, beraz, bi bider, iru ekiz, ekiz gehi bat. Berdin, lau zati bi, bi, bi bider iru. Horrein, azten gara egiten eraiketak. Posible izango zen, zuzenean egitea ja, bidekak eta guztiak egin, eta jutea aurreratzen pausuak, baina hemen, nago holan azaltzen, zoi pizkat argiago ikusteko pausu guztiak. Lehenengo gaian, bi bider x gehi bat berbi, gogoratu lehenengo egiten dela berredura. Eta berredura hau, biderka gora berezia da. Beraz, bi bider x karratu, lehenengoaren karratua, gehi bigarrenaren karratua gehi bat, gehi bi bider x bider bat, gehi bi x. Minus iru bider x, minus iru x, eta minus iru bider minus bat,
gehi iru. Gehi, bi bider iru ekiz, zei ekiz. Bider ekiz gehi bat, berren zei. Bidatuko ditugu gehiago da, bi ekiz kuadro, gehi bi, gehi lau ekiz, keniru ekiz gehi iru, gehi bi ekiz biderek, zei ekiz biderekiz, zei ekiz kuadro, eta zei ekiz bider bat, gehi zei ekiz. Eta zeia, una ekarrita, minuse. Ekiz kuadro, bi, gehi zei, sortz ekiz kuadro. Ekizak, lau keniru bat, gehi zei, zazpi. Eta zenbakiak, bi, gehi iru bost, kensei, minus bat. Berdin 0. Beraz, daukagu, bigarren mailako ekuazio bat osotuta. Hau da, A, B eta C desberdin 0 dituen. Horren formula aplikatu behar da. X a berdin, minus B, minus aspi, plus minus. B karratu, zazpi berbi. Ken, lau, bidera, bider, C. Zati, bi bidera. Horren, kalkulatu dugu. Minus zazpi plus minus. Erro, zazpi berri berrogeta bederatzi, eta minus lau bider sortzi, minus hogeta mabi, bider minus bat, dei hogeta mabi. Zati, bi bider sortzi, amasei. Hau da, minus zazpi plus minus, erro larogeta bat, zati amasei. Erro larogeta behatzi denez, daukago, ekiza aldara izan. Minus zazpi, gehi, bebedatzi, zati amasei, hau da, bi zati amasei bat sortziren, edo minus aspi ken bederat zati amasei, hau da, minus amasei zati amasei, minus bat. Beraz, ekuazio honek ditu bi soluzio, x berdin bat sortziren, x berdin minus bat. Vale? Bueno, orain, azkenengo ekuazioa. Berriro agertzen da zatiki bat. Zatiki bat agertzen denez, MKT bere izendatzera izango da, bai? Beraz, bider MKT ingo dugu, ekuazio osoa, dana bider bi. Dana bider bi egiterakoan, dagoen izendatzelea desagertuko da, eta beste guztiak agertuko dira bider bi eginez. Kasu daina joango naz egiten zuzenean. Geratzen da, bi bider iru ekiz, bider ekiz gehi bat, ken, x ken bi berbi, berdin, bi bider x gehi bat, x ken bat, gehi bi bider amagoz. Vale? Orain, bi bider iru ekiz, zei ekiz, bider x gehi bat, ken, parentez barruan, ipiniko gu, honen garapena, hau da, lehenengoa karratu, gehi bigarrena karratu, lau, ken, bi bider ekiz bider bi, ken lau ekiz. Berdin, iru biderkagai ditugunean, ba normalean egiten da lehen, polimen arteko biderkaketa eta gero zenbakiaz bidatzen dugu. Gainera, ikusita biderkagura berezia dela, ba, bi bider ekiz karratu ken bat. Gehi, hogeta mar. Horren, geratzen da, 6x bider ekiz 6x kuadro, 6x bider bat, gehi 6x, ken x kuadro, ken lau, gehi lau x, hau da borroko guztiei ikurra zeinu aldatuta, berdin, bi x kuadro, ken bi, gehi hogeta mar. Horrein, dana, atalbizak atal batera pasatuko ditugu, x da, eta geratzen da. 6x kuadro, gehi 6x, ken x kuadro, ken lau, gehi lau x, ken bi x kuadro, gehi bi, ken ogamar berdin 0. Zenbat x kuadro dauz? Ba, 6x, ken bat, bost, ken bi, iru x kuadro. Xak, 6, gelau amar, eta gai libreak, minus lau,
kebi minus bi, minus hogetamabi, berdin zero. Orain, ebatziko dugu, formularen bitartez, forma bekatuta, b, ba, minus b, amar, plus minus. B berbi, ken lau, bider a, bider c, zati, bi bidera. Minus amar, plus minus, erro, amar berbi eun, eta gero, lau bideri du amabi, bider. Bider minus hogeita amabi, egetatzen da, gehi, irureun, talar hogeita lau, zati zei. Hale? Berdin, minus amar, plus minus, erro, zati zei. Horren erroa, hogeita bi denez, ba, minus amar plus minus hogeita bi, zati zei. Hau da, minus amar gehi hogeita bi, zati zei. Hau da, amabi zati zei, bi. Edo, minus hogeita amar, ken hogeita bi, zati zei. Hau da, minus hogeita amabi, zati zei. Hau da, minus amasei, eren. Dira soluzioak.